Hemen tresnak ditugu zu babesteko eta ingurune seguruak sortzeko. Zergatik hitz egiten dugu hainbeste ingurune seguruez eta babes politikez? Modan dago. Ingurune seguruak indartu ditzakegu Lopibi legea betetzeko. Lopibia haurrak eta nerabeak indarkeriaren aurrean babesteko estatuko lege organikoa da, eta lege honek ezagutu eta bete beharreko hainbat gauza eskatzen dizkigu. Gure erakundean egon daitezkeen biolentzia kasuetatik babesteko egin dezakegu. Kalitate sistemak agintzen digulako. Edota diru laguntzen eta laguntzen deialdietan sartzeko egin dezakegu. Ala errendimendua hobetzen, osasuna indartzen, bizikidetza hobetzen, gatazka gutxiago izaten, laguntza sistemetan dirua aurrezten, hori guztietan laguntzen duelako egin dezakegu. Gure balioekin doalako, horretan sinesten dugulako eta ez dugulako indarkeria onartu nahi egin dezakegu. Gizarte zaintzaile batekin erantzunkide izan nahi dugulako. Arrazoi horietatik guztietatik, tratu ona lantzeko plan bat, politika bat, gida bat izan dezakegu. Indarkeria arriskuen mapa, jokabide kodeak eta bizikidetza planak egin ditzakegu, sexu delituen ziurtagiri negatibo askatu, indarkeria kasuak gertatzen badira prebentzio eta jarduera protokolo bat izan dezakegu, edota haurretan erabentzako indarkeria komunikatzeko kanal bat izan dezakegu. Baina horrek guztiak eraginkortasunez funtzionatzeko 4 gauza behar ditugu. Bat, hori guztia sostengatuko duen eredu bat. Zentzua emango duena eta berez jardunbide egokiak ateratzera eramango gaituena. Nire erakundean edo udalerrian pertsona oso jatorrak, oso jakintzuak edo gai horrekin oso kontziente direnak haien menpe egongo ez dena, baizik eta denok ulertzen eta betetzen ditugu prozesuen, jardueren, formen, kontzientzia eta sistematizazioa izango duena. 2. Prestakuntza plan bat. Ingurune seguruen ereduari buruzko prestakuntza, tresna horiek ondo erabiltzeko moduari buruzkoa, gaitasun batzuei buruzkoa. Imaginatu metro baten planoa ematen dizutela elkarren artean nahaztuta dauden 30 lerrorekin, inoiz ez duzula metroa erabili, planoan ez dela inolako adierazpenik agertzen, edo inork ez dizula esera saltzen. Imaginatu zure erakundean zuteen eta zuhiltzailuen aurkako protokolo bat daukazuela, baina inork ez dakiela protokolo hori jarraitzen edo erabiltzen. Imaginatu jokabide kode bikaina dugula idatziz, baina gero indarkeriazko komunikazio normalizatua praktikatzen dugula. Imaginatu protokolo bat dugula eta sexu indarkeria kasu bat dagoenan denak larritu eta blokeatu egiten garela. Prestakuntza behar da kontzientzia hartzeko, ulertzeko, zeregin jakiteko, galdetzeko, entzaiatzeko, kontrastatzeko, errepikatzeko. 3. Erakundeko, komunitateko, pertsonen, familien eta haurretan erabeen partaidetza. Haien parte hartzea berebizikoa da analisi bat egitean, erronkak planteatu ahal izateko eta horiei modu eraginkorrean heltzeko. 4. Betaurrekoak ondo jarrita izatea beti. Indarkeria mota desberdinak prebenitzeko, detektatzeko, komunikatzeko eta horien aurrean jarduteko. Adingabeen arteko indarkeria, beste ingurune batzuetako helduak ezagutzen ditugu neska mutilei egiten dietena, eta baita gu geu kontzienteki edo inkontzienteki egin dezakegunari erantzuteko. Eta guzti honetan indarkeria digitala barne hartu behar dugu, gure bizitzetan oso presente dagoelako eta eragiten duelako. Honek guztiak denbora eta baliabideak eskatzen ditu, ezta? Bai, apustu bat da, baina kontua ez da gehiago lan egitea, baizik eta hobeto, eraginkorrago eta elkarrekin. Eta ez du soilik haurretan erabentzako segurtasunean eragiten, baita gure langileen segurtasunean eta zaintzan, bizikidetza giroan, gatazkak murriztean, emaitzak hobetzean, gizarte aldaketarako gure ondaralean. Tratu on plusen uste dugu merezi duela inbertsio horrek ingurune seguruak elkarrekin eta erantzunkidetasunez eraikitzeko. Noiz inbertitu duzu denbora zerbaitetan eta gero merezi izan zuen? Zerk lagundu zizu horretan? Zer egin zuten beste pertsona batzuek horretan lagundu zuena? Merezi izatea nahi dugu, merezi duela uste dugu eta elkarrekin egin behar dugula uste dugu.